8 urteko haur baten gurasoak zarete. Zuen haurrak zuekin lo egiten jarraitzen du. Miren, Jonek esan dizu badela garaia ohitura hori alde batera uzteko. Umetxoak joan nahi du, haze metafora, nigatik atzeratu, dezagun aproba. Gustora eukitzen dut, ondoan ta oba, lehenengo alde egingo du, oetik kanpora, eta ohartzerako etxetik joango da. Eta ohartzerako etxetik joango da. Gustora etortzen da, maiz gure artera, baina behar genuke hemendik atera. Horren goizetzazula bidali kalera, naizta gustora zauden zeure arabera, kontua etzarazu baizik eta bera. Kontua etzarazu baizik eta bera. Kontu hontan sartuta, maitea gaudegu, ta zuri eman arren hainbeste ernegu. Nik umea nahi nuke gurekin mantendu, zeren joaten bada gunola epeldu, ja enuke jakingo zuri nondik heldu. Ja enuke jakingo zuri nondik heldu. Lehen ibiltzen ginen gozota amultxu, elkarri arinduaz taupada ta pultxu. Orain bota duzunak aize beldur kutxu, lehenik heldu eskua joan pausuz pausu, lasai ze berehala oroituko duzu. Lasai ze berehala oroituko duzu. Gustatu zait nola irten, zaren zu frontera, antza niretzat duzu gogoa sobera. Ados asumitzen dut gure egoera, aurra bere ohera joatea hobeda, ta ohitu arte joango naiz neu bere ohera. Ta ohitu arte joango naiz neu bere ohera.
ala izango zinake beretzat pozoia, utzi dezagun azen gure txeko joia, afaritan botako diogu sermoia, nik neuk esango diot badata sasoia, baina zuk emaidazu gero arrazoia, baina zuk